Testura egitasmoa ezagutzeko berriz herrira egin dut bidai, eta bertako kulturetxean topatu ditut Ander, Maialen, Joanes eta Felix. Lauron artean osatu dute Testuraren lehen diskoa, eta zuzenekoetan ere laukote moduan talbaratzen dira. Ander Mujika musikariaren sormenetik abiatu zen testura egitasmoa. Testuran ideia edo planteatu zan oindala urte terdi edo 2 urte esango nuke. Hasi nintzanean nakan boseto pila bat eta garai baten sortzen junitzen idea pila bat horre bilduta eta askotan gertatzen jatan ideia guzti horiek ordenean jartzeko eta gero grabatu eta lagatzen ditun alde batera. Eta esan helduko diot ideia guzti haueri, ikusiko dut zer dan dauana eta errepasoaren dut eta abertzio zeatera laiken. Eta hola hasi nintzen, boseto desberdinak entzuten eta ideiak biltzen, zeintzuk zuzenian sakarrontzira zen ikusten edo zeintzuk balio zebezeozetarako, zeintzuk batzuk adibidez geratu dira diskoan dauden bezala olaxen eta beste batzuk buelta batzuk eman izkien eta olaxen sortu indala 2 urte edo. Ander Mujika gitarra jotzaile moduan ezagutu nuen, Napoke iria bikoan lehenik eta azken urte hauetan Anari bandan. Hala ere, gitarra ez da disko honetako instrumentu nagusia. Ez gitarra, dao kantu bat edo bi edo badaudeola gitarra da laneko protagonista, baina orokorrian beste soinu eta erramenta batzuk, instrumento batzuk erabili ditut. Eta gitarra ere kasu batzutan da beste geruza bat edo soinu beste testura bat, azkenian gehiago. Ez da protagonismoa edo ez da ohiko modu baten tratatzen gitarren soinua. Eta erabili izan dut, hasi nintzen gauza batzuk probatzen norabide garbiri gabe, ordenagailuan, softwarea edo erabilita, beste batzutan samplerrak edo sintetizadorak erabilita, eta katxarreria desberdinak erabiltzen, hasi nintzen ideiak pixkat lantzen. Giro elektronikoak dira nagusi diskoan. Bide horretan iturri ezberdinetatik abiatu ditu piezak. Abia puntu bezala, adibidez kasu batzutan, daoz landa grabaketak, giro soinuak, adibidez baten dau hidrofono batekin grabatutako uretako grabaketa bat, edo mendiko giro bat, soinu bat, eta beste batzutan basia da, sintetizadore bat, edo soinu bat prozesatuta, edo gitarra eta hotza bakarrikan ez naban planteatzen momentu baten ere, lantzen hasi nintzanean doinu edo soinu hauek lantzen hasi nintzanean nahi naban hori, abarkatzia sugrabe batetikan beste kolaz moduko bat itxia, ez nakan buruan kantak itxia modu klasiko baten gitarra eta hotza. Zose desberdina nahi naban. Bakarka sorturiko zirriborroak izan ziren lehen, eta gutxinaka taldekideak batzen joan ziren egitasmora. Hasiera baten nire buruan zauana zen ni bakarrik taularatzia eta ni bakarrik itxia aurrera, baina gero konturatu nintzen alde batetikan ez jatala gustatzen sentsazioa dana ni bakarrik egotiana, ez dakit gustatzen jata pixkat lagun talde baten hurbiltasuna sentitzia, eta gero beste alde batetik ere nahi pixkat kontrapunto bezala norbaitekin ikustia zen material zauan, eta pizkat aurrera inalizateko beste norbaiten laguntza, eta asko, konfiantza asko dakate Felix Buffekin, lagun eta musikari bezala oso ondo ulertzen gera, eta berakin hitz egin naban, komentatu nion zertan nabien, eta esan nion, sakagun nakan ideiak pasatuko nizkiola, eta berberari iruditzen zitzaion, gustatu zitzaion entzun zabana, komentatu zian basauala zehozer eta gustatuko zitzaiola hartu eta buelta baten batia kontuari. Orduan
bidaltzen dizkion pista batzuk, berak kasu batzutan hasi izan gehitzen beste elementu batzuk eta bidaltzen zizkian, edo nik bidaltzen nion pista batzuk igual prozesatzen zituen berak, edo igual MIDI pista batzuk bidali eta berak instrumentu aldatu eta beste buelta bat eman zien doinu guzti haueri, eta holaxe joan ginen bisok sortzen hau. Gero Joanes etorri zen berandu, nasketetan egon zen diskoa nahasten eta pizkate bukaera bat edo borobiltzen kontu guztia, eta gero zuzenerako plana 3 eramatian horia berandu etorri zen. Behin diskoa amaituta zauanean, planteatzen hasi ginean nola taularatu. Zazpi pieza eta kantu bat. Horrela ulertzen du Anderrek testuraren diskoa. Desberdintasuna da, niretzako oso nabaria diskoan ere entzuten dagoela kantu bat, eta gainera da hori strukturaldetik eta estetikoki, eta dana da oso popa edo oso modu klasiko baten inda, eta beste guztiak dira giro desberdinak, banda sonora modura edo igual izan ahalko zianak, eta horre danak improvisaziotik eta modu oso intuitiboan sentsaziotatik eta gidatutako emaitzak edo dira. Ez dira gehiegi hausnartuta edo ez dira buruan mentalki hola pentsatutako estruktura bat jarraitzen dute edo gehiago da sentsazioak eta pizkat libre lagatzia edo eta bernora eramaten zaitzun. Eta gero beste kantu hori bai da oso pentsatuta, bai nahi nabalako ere arginakan disko hontan jun behar bazian beste emozio batzuk eta beste gauza batzuk, eta bai niri gustatzen jatan doinu, soinu eta elementu guzti horretzen artean ere gustatzen jatan musika klasikua, popa eta hori, eta nahi naban kantu edertasun, ohiko edertasunetik gertu edo egon alzan kantu bat ere itxia eta uste dut horregon biazala eta kantua Fuji hola xerten zen. Aldra isien irlen grafia ez ezagunen izuan ta ni emeren eskua. Fuji kantua da ahots nagusia duen bakarra. Eta bertako hitzak Anari Alberdirenak dira. Bai, letra nik ideia bat banakan, eta hola, baina hitzekin ez naiz ondo moldatzen, ez naiz letrista, ez naiz... Eta espresatzia, musikakin erretzitzen dut, baina hitzekin bat ere ez. Eta orduan, ideia arginakan zeren inguruan izan biazan, baina oso gertu dakate Anari Alberdi, eta gainera, aparteko musikaria eta batez ere letrista da. Eta berari komentatu nion ideia eta esan zian, ez lagunduko ziala, orduan idea hori planteatu nion, idea hori berak buelta bat eman zion eta aurkeztu zenean letria, nik azaldu ezingo naban bezala azaltzen zaban, azaltzia nahi naban hori, ideia hori. Dudarik ez naban euki, nik arginakan hori egon behar zala, eta banak izan bakarra zala eta bizkal lekuz kanpo zauala, baina niri kontrastiak asko gustatzen jataz, eta beste kantu bat dao dron oso zaratatsu bat bezala, eta horren ondoren nik argi ikusten naban, eta hola sentitzen naban, da hola hain naban. Ez dakit gero diskoan borobiltasuna igual apurtu itzen du edo, baina ez dakit sentitzen naban horregon biazala. Diskoaren lanketa eta grabaketa berezia izan da.
Anderrek, Joanesek eta Felixek osatu dute lana. Oso desberdina izan da disko hau grabatzean prozesua, diskua izan da egin dan lehengua, eta gainera elkarrekin egon gabe, ensaiatu gabe, lehen esplikau duten bezala, nik banakan pistetan grabatuta ideiak eta hola, nik Felixi bidaltzen izkion hori, berak bidaltzen izkian beste pieza batzuk, ideiak, eta distantziera jungera osatzen diskua, eta gero behin osatuta zauanean, Joanes Buffekin junginan ja nasketa kitxera eta pixkat borobiltzera, fintzera, garbitzera, soinua eta ja pixkat dana txukuntzera, baina izan zen lehenengo bozeto edo ideia horrek lantzen jun eta ez genuen gero hori grabatu. Kasu askotan, adibidez, kantu baten diskoan badao, uste lehenengo kantua dela, gitarra hori uste dut mobilakin grabatuta dagoela. Eta da bozeto bat behin eskura dakasunean telefonua eta grabatu hola, eta gustatzen zitean zela zauan jota eta ez naban nahi ere ez da hartu hori eta soinu honakin, uste dut ez nabala lortuko ja bere sakan rollo hori edo giro hori. Ez dut uste reproduziduta berdin geratuko zanik. Orduan garrantzi gehiago sakan momentuko gauza fresko horrek soinuan kalitatea da. Maialen Belaustegi da taldeko laugarren kidea. Ikus-entzunezkoak lantzen ditu, zuzenean, emanaldia burutzen den une berean. Irudiekin laguntzen atola nahiko hasieran, pentsona hasiera baten zuzenekora ni bakarrik taularatzeko ideia nakan hasiera baten, eta nahiko argi nakan nahi nabala irudisekin uztartzea askoz interesgarria hoitxe jatan zuzenian kontatzea irudiekin eta hola berez performance edo antzarki batekin baino. Eta gainera musika mota hau oso estatikoa da gainera, ez da ezer kontatzen interesgarria hoitxe jatan irudiz kontatzea. Eta orduan, goratzen naiz, Matadeixen egun baten, inoren eta kaskesoren kontzertua zen. Komentatu nion Marmori aspalitinakan ideia buruan, banak izan beraz hauala bideoproiektuekin eta zuzeneko kontzertuetan eta gauzak eitzen, eta komentatu nio zela ideia bat nakan proiektu ontarako, eta zela oso garbi ez dakitzegatik, baina transparentzien edo proiektore batekin proiektatzeko eta esperimentatzeko guanakan edo. Eta Marmori gustatu zitzaion ideia, markatu Maialen Belaustegiri. Eta holaxen batu ginen, da seginan probatzen, eratu ginen egun baten, ikusi genuen proiektorian berakindako saiakerak, eta hola seginan poliki-poliki. Gauza asko, de repente moduan, aipatu daben moduan, proposamenakin batera berak zekan proiektore hori. Ni proiektore hori ez neban ezagutzen, ez neban ibil inoiz. Orduan heldu zen, dana batera, heldu ziren proposamena, eta gero ez estanta dakat proiektore bat, igual, honekin zozein aldozu, itxura hona daka, tal. Eta orduan, hori abestizak, piezak entzun nitsuanean, eta ikusita bebaiz aukera ematen zaitxuan proiektore horrek, ikusi neban oso ondo funtzionau alzeban zozer zala. Bai, soportiak, proposamen audizuakin. Testuraren musikan atmosferak eta geruzak dira nagusi. Irudiak musikarekin egiten dute bat, emaitza eder batean. Bai, hori da. Oso askea da, zentzu horretan, soinua hori, hain atmosferikoa izan da, hain zabaltzen doia, gero ez daka narratibidaderik, ez? Osea, igual, badaka jarraikortasun bat, baina ez daka aspekto bat narratiboa.
Orduan horrek emoten dago aukera pilo bat, esperimentatzeko zuzenian ez izateko beti berdina, ez da jun behar kuadrauta, golpiekin edo orduan oso organiko bihurtzen daudana bebai, ez? Erabilitako materialak bebai, ura da oinarri handi bat, eta urak bebai beran denbora behar dau zabaltzeko, batzutan alde bateruz doia, beste batzutan beste alde bateruz. Orduan ikuste dut nahiko ondo oso kompatiblia dela proiektore honek ematen dituan aukerak soinuakin. Nik uste dut dara kuriosu ez, berez mugak dazka ez? Da gauza bat analogikoa da, fizikoa da, espilo bat eta argi bat, eta muga horien barruan, aukerak ere dia pia, gainera momentuko sentsazioen arabera intentsitateak igotzen dira edo jaisten dira eta hola. Edozein kontzertutan edo edozein proposamenetan ez dira egongo bi emanaldi berdin. Egoteko modua bakoitzean desberdina da, dan estiloa edo izan da bebai, baina da azkenian improvisazio tipo bat lantzia, zuzenian pasatzen dana ezin duzu kontrol hau eta hori da dakan gauza politxa. Azala ere Maialenen sorkuntza bat da. Vinilo formatu ederrean kaleratu du Forbidden Colors diskoetxeak. Hor dago viniluan komponentia, ez? Horre hasiera baten lana esan viniluan publikau behar. Guia pentsatuta genekan beste soporte bat, beste modu bat, modu digitalian saltzeko lana, eta objetutxo bat genekan diseinauta hor oso politxa, baina ezin dugu desbelau, ze gero urrengo disko baterako da, edo dana dalakoa. Eta gero, horre urten zan aukera Forbidden Colorsekin diskoa kaleratzeko, kriston aukera, erregalo bat, eskerrik asko ametik. Eta orduan, hor ja derrepente vinilo bat diseinatzea izan zen. Neurria hundixan. Nik hori ez noan pentsatzen inoiz ingo nebala bizitzan olako ezebez, eta orduan jazta beste leku batera eroaten zaitxu bebai, ez? Aurretik pentsauta genekan horrek ez eban hor funtzionatuko, orduan derrepente beste paleta bat, beste idea bat sortu zen. Eta aprobetxau genduan. Diskoa arretaz entzun behar da. Detaile txikiak entzun eta dastatu. Zuzenekoetarako lekuak ere bereziak izan behar dute. Leku txarra da kotxian. Kotxian ezin da entzun. Ezin da entzun, zen egot izan, dakain beste detaile gauza ideala zer da, beti izaten duguna, kaskuak, alba da kalidade honekuak, edo ekipo bat, ondo, hori izango zen ideala. Inorrez gera jartzen gero sofa baten ekipo on baten aurrian disko bat guztiz. Posible baldin bada, etzan da kaskua jarrita, adibidez hori izan da leku on bat diskua ondo entzuteko. Eta zuzenekua, zuzenekotarako leku espazioak ere berezizak izan behar dira, zuzenian ere proiektatzen da marmok lan itzen du zuzenian material guzti horiekin eta baita proiektzioa berak, igual eskatzen dago analogikoa danez proiektoria, distantzia fisiko bat bai ala bai, behar dau, orduan igual leku guztieke ez dake baldintza hori, proiektore digital batekin igual bai, moldatu aldozu irudiza akomodau, baina honek eskatzen dau fizikoki exigentzia dauzka, orduan. Horan nahi izan dugu zuzenekotarako leku berezizak topau, igual emanaldi gutxi izango dira, baina behintzat emanaldi horiek txukunak izatea edo aldan eta baldintza txukunetan einal izatea. Orduan, emanaldi gutxi, baina seguro mundialak.